Arratsalde on guztioi, gaur ohore bada hemen egotea, niretzat eta berriarentzat. Eskerrik asko aukera eskaintzeagatik eta lehenik eta behin zorionak Euskaltzaindiari, 100 urte ez ditu edozein betetzen eta 50 ere ez. Beraz, Euskaltzaindiari, Euskaltzain guztiei eta Euskara Batuaren garapenean parte hartu zenuten edo hartu duzuen profesional guztiei ere bai. Labur esan da, hauxe da nire komunikazioaren gaia. Euskararen batasunean gure hedabideetako estilo liburuek jokatu duten papera. Hauxe hartuko dut izpide. Estilo liburuak berez ez dira hedabideetakoak bakarrik. Erakundeek, enpresek, unibertsitateak ere sortu izan dituzte eta sortzen dituzte. Eta guk ere euskeraz ezagutzen ditugu, IGAP-eko estilo liburua, edo Euskal Herriko Unibertsitateko liburua, edo Deustukoa ere bai, uste dut. Batzuetan, erakundearen barruan lan jakinetarako sortu izan dira, edo webgune jakin bat egiteko, edo telebistako programa jakin bat egiteko, zein izaten da estilo liburuen helburua. Oso zabal izan da, askoren artean egiten diren lanetan, halako batasun moduko bat zaintzea, lortzea, koherentzia lortzea, ez igartzea askoren artean egindako lana denik, baizik eta etxe horretako edo proiektu horretako lan bateratu bat dela. Ikuspegi bateratu bat eskaintzea edo beste era batera esan nahi baldin bada, identidadea zaintzea, etxeko identidadea zaintzea. Esan bezala, gu Euskal Hedabidetako Euskal estilo liburuez barkatu jardungo gara. Euskararen estandarizazioan ze laguntza eskaini zuten, hori zedarretzen saiatuko gara. Badirudi, edo pentsatu dezakegu, estilo liburuak gure garaiontakoa direla, baina estilo liburuak lehenagotik ez dakit badauden, dagoena da, kezka handia aspalditik. Hemen daukazue adibide bat, 19. mendekoa, Euskal Herriko gazetan hor irakur dezakezue, hasteko ze izen emanen dugu egun finitzen den hilabeteari. Arramaiatza, ekaina, errearoa, hobe litzake giza batez guretako, hobeki konpreniturik izateko, euskara bat baizik espalitz. Eta horren gainen, erran aldiokegu geure aberastasunean pobre garela. Pobre ez du jartzen, baina nire izkeran pobre garela. Beste adibide bat ere ekarriko dizuet, eta da argiaren urtekariarena, 1922koa, eta hor ere irakurtzen duzuen moduan, gaur den egunean euskaraz behar bezala idazten ez da ez lan erraza. Herriak egiten duen bezala idazten badezu, aldamenetik irrio harrez hasiko zaizkizu. Hori ez tala euskara esanez. 4-3 erderazko hitzak dirala eta izeka edo burla eginaz. Garbi idazten bazara berriz, erderetako hitzak alde batera utzi, eta lehengo liburu zaharretan dauden hitzak erabiliaz eta berriak sortuaz, beste aldetik hasiko zaizkizu parrez eta burlaka. Hori ez dala euskara, txinoa dala, ez dula inokaitzen. Euskara berria dala, eta horrelako beste gauza asko aurpegira esanaz. Hori, 1922an idatzia, baina gaur-gaurkoa dirudi, ez da, oraindikan. Beraz, kezka ez da oraingoa. Literaturan aritu ziren idazleek ere hasieratik erakutsi zuten kezka hori, batasunaren faltarena alegia, eta ikusten dugu kazetaritza testuetan ere hala dala. Hedabideak ditugunetik daukagu kezka hori. Baina, Euskara Batuaren garaira etorrita, beste liburu batzuk aipatu behar ditugu. Hasteko, 82an kaleratutako EITB-ren albistegietako eskuliburua eta Euskaldunon egunkariaren estilo liburua. Biak argitaratu zian 82an hilabete gutxiren aldearekin, pare bat hilabeteko aldearekin. Lehena kaleratu zena EITB-koa izan zen eta lehena, esaten nahi nintzen, 82ko udazkenean kaleratu zala, ETB sortu eta 10 urtera.
Zarraoak aurkezpenean gogoratzen duenez, irratietan bazen euskararen esperientziarik, baina ez telebistan. Eta, esaten du, euskara ikusentzunezkoen arloan lehen aldiz telebistarekin sartu zela. 10 urte horietan, noski, etxeko kazetarientzako sortu zan materiala eta esku horriak, eta eguneroko lanean erabiltzen zituzten moduren batian edo beste. Eta hain zuzen, liburu hau apailatu zuenak ere hemen daukagu, eta da Manu Arrasate, bera ardurapean apailatu zen liburu hau, eta, bueno, bide batez esan edo posten hauela edabideen zera honetan, batzorde honetan ikustea estilo liburuetako zuzendariak eta euskara batzorde, euskara taldeetako zuzentzaileak hemen daudela ila guztiak okerrezpan nago. Joango naiz banan-banan aipatzen, Manu Arrasaterekin hasita. Bueno, liburu horretan aurkezpenan esaten da, telebistak 10 urtean aurrera pauso handiak egin ditu, euskal komunikabide guztiak egin dute aurrera, eta honek biziki laguntzen du euskal kazetaritza sortu, sendotu eta finkatzen. Liburuzka hau, batasunaren alde eta kazetaritza hizkeraren normalizaziorako egindako saio apala da. Zain apala, Manu? Gertadakiela kazetariei erabilgarri eta hizkuntzari lagungarri. Bueno, esan da bezala, ondoren etorri zen Euskaldunon egunkariaren estilo liburua, baina lehenago, Euskaldunon egunkariak plazaratu baino lehenago, argitaratu baino lehenago, baziren etxe barruan 2 liburuzka hauek gutxienez. Lehenengoa, Laurogeita abenduaren 6an plazaratu zen Euskaldunon egunkaria, eta 0 zenbakiak egin zirenean, kaleratu aurretik, erabiltzen zen estilo arauak izeneko liburuzka hori. Eta kazetari guztie zuten hori erreferentziatzat. Aipatu nahi dut, beraiek ez daude hemen, baina uste dut zor diegula hasi hori jarri izana, Koldo Izagirreri eta Josu Landari. Espaitauka firmarik liburuzkak. Egunkaria kaleratu eta handik 3 hilabetera, hau da, martxoan, hobetua zen ja lehenengo estilo arauak hori, eta estilo liburua izena jarri zitzaion. Horren ondoren, etorri ziren lehenengo estilo liburuak plazaratu zirenak. Lehenengo aurretik erakurtzi dizuedan estilo liburu lehenengo horri edabideen eguneroko jardunean ateratako galderekin, erantzunekin, kanpotik etorritako jendearen laguntzarekin, eta bar, eta baita ere orduko zuzentzaile buruarekin, hemen dago baita ere, Txilikuk, atondu zen, ez bakarri berarekin, baina berak ere parte hartu zuen hor, lehenengo estilo liburu horretan. Estilo liburu horrek hainbat edizio izan zituen, nik uste dut premia handia zegoela gizartean eta askotan berrargitaratu zen. Lehenetik bigarrenera, esan behar dut, estilo liburu guztia direla aurrekoaren hobekuntza eta aurrera bide bat danetan. Aipatza nahi dut, 82kotik 15ekora, Patxi Petriren asinatze zuen horri debozionezkoa izeneko horri aldea argitaratu zela. Hauxe zan. 84ko urtarriletik 85ko urriaren 20 bitartean. Eta hori ostiralero argitaratzen zen horri bat, abuztuko asteak, gabonetakoak eta asteren bat edo beste kenduta. Esaterako, 84ko urriko astean, lehenengo astean, etzan argitaratu, hain zuzen Euskaltzaindia ere orduan 25. biltzarra egiten aizelako eta egunkariak orduan 2 horriko kobertura osoa eman ziolako biltzarrari. Patxi ere hemen daukagu eta gogoratuko da garai haietaz. Orrialde, zergatik ekarri dute orrialde hauek? Estilo liburuak izan diren oso lan pedagogikoa egin dute, zabaldu dituzte arauak, erakutsi dute nun zeuden kezka, nun zeuden zalantzak, nola ze argibide ematen zituen berriak, arau gintzan undizi joan, hori dana egin dute estilo liburua, baina horren hasia baita ere dago hemen, horri debozionezko honetan.
Eta hemen parez pare lan egin zen euskaltzaindiarekin. Hain zuzen, 4 euskaltzainek parte hartzen zuten, eta ziren Xabier Quintana, Beinatori Hartzabal, Patxi Goenaga eta Iñaki Camino. Eskerrik asko beraiei ere orduko lanarengatik. Hirugarrenian, lehen erakutsi ditugu hiru euskal estilo liburuak, hirugarrenian hala ere, esaten da sarreran, arauen alderdia baino gehiago idazkuntzaren arloan sakondu da. Gramatikaren eta hitzen formak zehaztuagoa zetozen euskaltzaindiatik ordurako, eta idazkera bizia, samurra eta aberatsa erdiestea izan zen estilo liburu honen helburua. Eta nik uste dut bide hori ere ondo egin zuela. Egunkaria itxi zutenean, estilo liburua ere baituta geratu zen, eta horrek esan nahi zuen ezin zela erabili, ez erosi, ez berrargitaratu. Bueno, guk etxean gordeta genukan batzuk geure zarra, eta ale batzuk handik eta hemendek osatu genituen, eta 3. ale horrekin hasi ginen lanean, berria lanean hasi zanean. Berria sortu, eta hori, 3. urtera, 2006an argitaratu zen berriaren estilo liburua, eta hemen Irene Arraratz, lehen izan dugu hitzaldi zoragarri bat ematen, eta bere izan da estilo liburu horren buru eta diseinatzaile ere bai. Hemen ere aurreko 3 egitura eta planteamentua aldatuta datoz. Bueno, egunkariak bazuen edizio digitala, baina estilo liburua digitala esan dezagun berriak egin duela lehen aldiz. Ezagutzen dira estilo liburu batzuk sarean daudenak, baina PDF-ak dira. Ze alde dauka berriaren estilo liburua? Bilatzaile oso potente badaukala, eta bilatzaile horren bitartez oso errez iristen garela gure kezkak edo gure zera konsultatzera. Konsultarako oso bide erreza eskaintzen duela. Eta hori ere, pentsatu behar dugu, guk egiten dugu estilo liburua, taldeak egin du estilo liburua, Irene buru dala eta beste zuzentzaile taldeak, baina asko pentsatu zuten sareko kasu honetan nola erraztu bidea konsultatu nahi zuenari. Orduan horretan oso importante izan zen, ez bakarrik estilo liburuak barruan zeukan, baizik eta hori nola ekarri modu informatikoan, ezta? Eta hor, zalantzari gabe, baita ere aipatu behar ditugu berriako orduko produzio burua, Pilar Mendibil, eta egunkariaren hasieratik eta oraindik jarraitzen duen berrian informatikari burua, Oskar Angulo. Bueno, pixka bat nijoa kronologikoki, eta naiz eta hemen salto txiki bat eman behar dudan atzera, 2. estilo liburua, 5 minutu, bale. Euskaltzaindiak araukintzaia aurrera egiten zijoan, eta estilo, EITBek ere argitaratu zuen bere 2. estilo, nik estilo liburua esaten dio, baina beraiek 2. eskuliburua deitu diote. Eta hor ere, Asier, ez dakin nun dagoen, Asier izan da horren buru. Bera koordinatu zuen estilo liburu hori. Eta oindala pare bat urte bakarrik argitaratu dago Euskal Irrati Telebistak estilo liburua izenekoa, informazioa eta aktualitatea. Nik hemen esan behar dut, batez ere EITB-en jardun nintzalako fikzioaren arloan eta uste dut pixka bat EITB-ek egin beharko lukeela, hemendik aurrera pixka bat badaki zaila dela, baina begirada jarri beharko lukeela fikzioaren arloan. Ze gauzak ez daude definituta, eta orduan indefinizioan oso zaila da lan egitea. Orduan, gauza batzuk nik uste dut definigarria direla, baita ere fikziorako, balen esan dugun moduan programaka eta bar, eta hori eginda neurri batean, baina segurazki hor sakontzeko bide badago eta behar bat ere bai. Bueno, hori nire eskaera. Edabide handiek, orokorrek egindako bideari jarraitu zioten tokiko edabideek. Batzuek berriarena eta EITB-rena ia bere horretan hartuta,
hala esan dute, eta beste batzuk, handien bideari urratsei jarraitu, eta lehen Jonek esan duen moduan, ez dakit nondoan, Jonek esan duen moduan, herriko euskarari leku eman da, edo herriko, edo eskualdeko tokiko horri zera eman da. Ekarri ditut 3 eredu, 3etan badagoelako, naiz eta 3ak tokikoak esan, niretako badira desberdinak, ezta? Goienak aipatzen du, jasotzen duela, nik puntu hauek ekarri ditute, Goiena jasotzen du urtetako lana, eta ekartzen du bere estilo liburura baita ere argibide moduan eta nahi du izatea ulerterreza euskaldun guztientzat, eta euskara batua oinarri hartuta, baina euskalkia aberasteko, edo euskalkia oinarri hartuta euskara batua du aberasteko intentzioa. Barren, da beste herri aldizkari bat, beste tokiko bat, Elgoibarkoa kasu honetan, hauek egin dute esate baterako lehen esan dizuedan moduan, aprobetxatu dute urtetako beren esperientzia eta beren kezkak eta lanak, baina jarri dute PDF-an estilo liburua osorik sarean. Nik igual zeak ere badauka, nola da Goienak, baina nik ez topatu. Nik paperekoa daukat. Barrenek, helburuak eta balioak eta aipatzen ditu, baita ere Elgoibarko hizkeran idazteko araua zeintzu dira, zeri eman behar zaion lehentasuna, zeintzu diran idazteko irizpideak, eta bar. Eta hemen berriro agertzen zaigu, euskaltzain bat ezta, esate baterako urgazlea. Jose Makazagaren, Elgoibarko Makazagaren argibidea jarraitzen dituzten nolabait esan. Eta 3. zera, ekarri nahi dudana izan da ustarria.com. Zergatik ekarri dut hauek, lehen Jonek aipatu duen moduan, Azpeitiarrez hasi ziren, gero Batura pasa ziren, baina estilo liburua egin zuten webgunerako. Hor topatu zuten beren utxunea edo. Eta nola denboraz, larri nabilen, pasako naiz bakarrik aipatzearen bakarrik, hau eta orain arteko estilo liburuetan ikusten ditugun aurkibideetan begiratzen baldin badugu badute idazkuntza, deontologia, tokikoen kasuan badute baita ere hizkuntza tokikoaren noiz erabili eta nola erabili horretarako argibide batzuk, baina Hernaniko kronikak atera du 2012an atera zuen beren, ni deitu diot estilo liburua honi ere, baina uste badala, baina aurreko ereduetatik bestelakoa da. Testugintzaren erritmoari emana dago erabat. Deontologia, idazkera, ortotipografia eta ataloiek ez dauzka. Eta gauza hon badaukan ere ustez, eta da testugintza oinarritzen duela euskal testuen erreferentzietan. Eta hori beti da importantea. Eta honek ere euskararen hizkuntzaren erabilera zehatzen du. Azkenengoa, bale? Laburtzeko, bakarrik, laburbiltzeko. Gutxi gehiago denetan ageri dira guretasunaren ideia. Nik hori garbien egia esan da, Euskaldunon egunkarian agertzen da, berrian pizkarruz kurrago ibili ginen esperientzia txar batetik gentozelako, itxi zigutenean gauzak etzeudelako garbi, baina guretasuna, naziotasuna hori oso garbi agertzen da Euskaldunon egunkaria, Joan Martinek lehen Martik agertu duen bezala, eta beste batzuek, esate baterako tokikoek eta ere esaten dute komunitatein behar dela, denon batura dela, euskarak baltzen gaituela, talako kontzeptuak. Orduan, hor dago ideia hori. Denak, esan dezakegu, beharretik sortutako estilo liburua direla, estilo material badala, euskararen estandarizazioan edabide izan dela, edatu dutela estandarizazioa eta isla izan dela, edabideen jardunbidearen ondorio eta bide erakusle aldi berean. Esan dizuedan bezala, atal finko samarrak izan dituzte, honek kronikako honek kenduta, paperean eta digitalean argitaratu ditugu, eta horrek munduko beste edabide askoren parean jartzen gaitu. Eta hori ere uste dut geure harrotasunari aitortu behar geure buruari aitortu behar diogula eta harro egoteko modukoa dela. Euskara hontan bentsat ez da atzera ibili. Estilo liburuak beste edabide batzuen parez pare edo ibili da.
Euskaltzaindiak asmatu eta osatu du bere batuaren bidea egiten, nik uste. Edabideok eskura ditugu hizkuntzaren baliabideak orain. Zer geratzen zaigu, eta egin dute hori estilo liburuak, baina nik uste dut gehiago egin behar dugula, eta da pedagogia egitea, gizarteratzea, laguntzea, ez dakit gu joan behar dugun audientzien gana, edo audientziak erakarri behar ditugun. Niri erakarri hitzaitz asko gustatzen, baina egia da audientziekin komunikazio bat edo elkarrizketa bat sortu behar dugula, euskara batua aurrera eramateko, edabideak sendotzeko, eta gizarte hau gure naziotasun hori edo gure izaera hori nabarmentzeko eta sendotzeko. Hoxe, bestik ez.